Angel Lertxundi naiz, horren gainetik euskal idazle bat. Orion jaioa eta Zarautzen bizi naizena. Eta, literatura dut nire pasioa. Eta, hortara eman dut nire biziaren parte importanteenetako bat. Hortxe utziko nuke. Nik nire buru ikusten dut idazten, eta idazten esaten dudanean denean da nire gustuko gauzaren bat idazten, eta 14 bat urterekin da. Baina garai hartan ez zegoen euskal eskolarik gauza jakina dan bezala, eta nik gaztelaniaz idazten nuen. Eta lehendabiz idatzi nuena zen ipuin batzuk, narrazio labur batzuk, eta poematxo batzuk. Eta kuriosoa da, gero euskaraz ez denik poemarik idatzi, espaldin bada hasiera batean agertzen da alako bat zirriborroren bat edo Unika Arratxartean liburuan, poema baten zirriborroa edo, baina besterik ez. Eta euskaraz idazten 17 bat 18 urterekin hasi nintzen. Nire ingurua, bagenuen irakasle bat, apasionatua zena euskararena, eta ibiltzen zen ikasleen artean, suskripzioak edo arpidetzak lortzen zituen Auspoa liburuetarako, eta garai hartako zeruko argiarako. Eta sos batzuk bilditu nituenean, bitako zerak egin nintzen, arpide egin nintzen, eta gero ditxe izan nuen baita ere irakasle izateko Juan Mari Lekuona. Eta Juan Mari Lekuonarekin ordutik oso harreman ona izan nuen, eta nolabait ez, miretsi egiten nuen, eta lagundu egin nion gainera bere lehen poema liburua orduan multikopista deitzen genuen sistemaren bidez kopiak ateratzen. Gero ja liburu gixata, baina beranduago ateratzen bere lehen liburura. Nik uste dut 13-14 urterekin, ez dakit zer ulertuko nuen, baina 14 urterekin irakurri nuen Gerra Jangrin. Eta gero El Poder y la Gloria gaztelaniaz, ez dakit inglesez nola izango duen izenburua, eta gaztelaniaz, eta argezkeroz bere hainbat liburu irakurtzen joan nintzen. Baina hola idazle handi baten lehendabiziko liburua gogoratzen dudana eta harrapatu ninduena izan zen naiz eta aitortzen dut, ez nuela seguru asko gauza handirik zeratuko, nulertuko. Gero ja beranduxeago, 18 urterekin irakurri nituen, bai, Camusen zerak Izurria novela eta baita ere Thomas Mannen zerak Mendi Magikoa novela. Eta gogoratzen naiz, Mendi Magikoarekin uda oso bat eman nuelan. Nik hau irakurri egin behar dut. Banekielako gauza batzuk bazaudela hor interesatzen zitzaizkidan. Eta, nola orain bote prontoan gogoan ditudan 3 horiek dauzkat. Narratibagintzan zentratua, gehien bat novelan, uste duten ere idazteko modura gehiago duela novelarekin, ipuinarekin baino, naiz eta adiskide batzuk esaten didaten alderantziz dela, baina hori da percepzio partikularrak izaten dira. Orduan, novelagintzan zentratua eta novelagintzaren barnean nolabait halako lan polifazetiko bat egin duena. Esan edut honekin, generoaren barruan egin ditudala apustu batzuk, egin ditudala modu desberdinetako saioak, eta modu desberdinetako saio hauek egitearen atzean zer dagoen, nik uste dut badagoela zerbait deituko nukeela beti gauza bera egiten aspertu egingo litzatekeelako. Eta orduan saiatzen naiz beti ere gauza berriak egiten, edo berri usteak.
Oso zaila da imaginatzen zure irakurle normalak, egunerokoak edo aldian behingoak. Eta egia da Durangoko azokak laguntzen duela aurpegiak eta ematen, ez? Eta irakurleari. Eta hori balitz, datu ez objektiboa baina esanguratsua balitz, hori Durangon ikusten dezunaren arabera emakumea, gutxi gora bera ni baino gazteagoa, baina ez gaztea ere, eta irakurzalea dena. Bueno, garai batean gazetan gauez idazten nuen edo ordu txikiak arte egoten nintzen, horretarako aukera nuenean, orain beti goiz partean, goizo jaikita, lan jarraiera handiko lan batekin ari naizenean goizo jaikita, 6 aldean, eta beti toki berean idazten dut. Beti nire gelatxoan, etxean dauzkagun gela guztietatik apalen nauraxe da, baina behar bada argitasun gutxiena duena ere bai, baina antxe, txoko hartantxe, sartzea gustatzen zait eta antxe sentitzen naiz erosoen. Seguru asko beti antxe egin dudalako hasiera-hasieratik lan gehiena. Esango nuke erritmoa dela. Eta esango nuke transizioak direla. Pasarte batetik besterako transizioak, jauzi hori ematerakoan, hurrengo pasartea berriro nola hasi. Esaten daba beti ere novela baten zatirik importanteena hasiera dela. Nola hasi, ze horrek emango diolako tonua gainerako guztiari, berdin. Pasarte bat bukatzen denean eta beste bati egin behar diozunean, ja hasten da nolabait jarraipena dena, bai, baina zati autonomo bat izango dena. Eta orduan berriro ere, berritik hasten hariko banintz bezala egiten zait aldapagora transizio hori. Nik esango nuke bi gauzak daudela asetzen nautenak. Eta batek hizkerarekin dauka kontua eta euskararekin dauka kontua, eta esaten dudanean jontxo, hau, euskaraz ez dek sekulan santan horrela esan. Edo bentsat nik ez dakit, ala esan danik. Eta ohartzen naiz, hor zerbait miraritxo bat edo, txispa bat edo izan dela. Eta gero, irakurle ez da agien ohartuko, eta segurazko ez da ohartuko, baina horre bat inportik ez dio, zu zeu konturatzen zera, eta zu betetzen zaitu lortu dezun horrek. Hori, hizkerarekin zer ikusia daukaren aldetik. Literaturaren aldetik, hainbat eta hainbat gauzen percepzioan eta begiradan, lortzen duzunean, zuzeu bintzat ezagutzen ez duzun zerbait personai baten posizioa. Izan liteke posizio fisikoa, izan liteke posizio mentala, izan liteke posizio ideologikoa. Bueno, hau esateko modua, ez etuzte inoiz ni neuentzat irakurri dudanik. Eta orduan, elementu horiek, nolabait aportatzen duten zerbait berritasuna, aportatzen duten elementuek asko asetzen daute. Batzuetan da, izan dezu flash bat, eta flash horrek ez dauka novela batekin edo ez horrekin zer ikusirik, baina elementu oso txiki batek pizten dizu arreta, eta hartaz jardu nahi zenduke. Edo, beste batean da, entzun dezun esaldiren bat edo. Gogoratzen naiz, horren bapatean, etoruzai burura, Zoaz infernura lastana liburuan, abogatu batek, adiskide batek, esan zidala nola defendatu behar zuen bere zera bat, bere bezero bat,
eta hilketa baten ondoren, eta hilketa horren ondoren, konplizea izan zen emakumeak, hau da, hildakoaren alarguna, gainera alargun berria, nola esan zion epaileari. Bueno, orain egiten aizean galdera guztion egiten da bukatuta, joaterik banuke baserrira nire senar hildakoaren aldeko errosario errezatzera. Eta ordan niretzat ura impactante izan zen esaldi hori, ez. Eta juzgadu batean egon behar dute hitz horiek, ez. Eta, bueno, bueltak eta bueltak askotan eman izkion horri, eta hortik abiatu zen. Baina beste batzutan ja bada historia bat, egituratuagoa. Eta novela bakoitzak nik esaten dut, nire kasuan hala da, eta nik uste literaturaren kasuan dela, novela gintzaren kasuan hala dela, novela bakoitzak bere historia bat duela, eta gainera idaz daitekeen historia bat, hartaz idaz daitekeen historia bat dela. Eta pendatzen dut, novela asko eta askoren novela bera baino, deigarriago izango litzatekeela autorea kontatuko baligu nola egin du novela hori. Bai, badu, baina ez nik nahi nukeen hainbat humore. Bueno, hau literaturan da bai, baina helduen literaturan ezen beste, zak gehiago puntutxo batzuk, adibidez, bueno, azkeneko nire novelan Horma izenekoan, badira elementu humoristiko desente, baina ez da oso normala nire novela gintzan. Eta pena ematen dit, ze nire bizitza normalean eta zerak lagun artean eta bar, humorezko pertsona bat daukaten nire burua, eta gero hori nola ez du serioegi jartzen naiz nunbait, zerak novela bat idazten ari naiz denean edo. Zerak pixka bat, tenore bat banitz bezala, goiko nota bat hartu ezinean dabilena. Bueno, nebilen, eta liburu eginda idatzita nengoela, askotan gertatu izan dut zaidan bezala, nebilen izenburuaren atzetik, eta ezin topatu. Eta halako batean, hiztegi batekin ari nintzen. Ahuñamendik badu euskararen zera bat, hiztegi bat, ez dakit zenbat tomotakoa agindu zuena, eta gero bi bat tomo txiki bezerik ez ziren agertu. Eta A-letrarekin nenbilen, liburu erosein nuen, eta A-letrarekin nenbilenan bilatzen. Bilatzen ez izenburua bizik, eta testuekin da ilustratuta zeuden hitzak eta bar, eta orduan han espresio hori ikusi nuen. Ez dakit lapurterako espresio bat, eta ez dakit 19. mendean edo jasotako espresio bat. Eta gustatu egin zitzaidan, musikaltasuna zeukalako, nolabait liburua berak kontatzen ez dituenez gauza oso konkreto eta errealistak, honek ere pixkat errealismotik ihes egiten zuelako, eta halako nebulosa bat edo laino arteko egoera bat transmititzen zuela iruditzen zitzaidalako. Eta hortik pentsatu nuen hartzea. Gero, jendeak, bueno, Giputxeek eta Bizkaitarrak eta bete bate baino zer da unik eta, bueno, hemendik. Eta ez da ezertxorik gehiago. Daukan ezerak, arrostasuna tituluak, ez da unik hori besterik. Bai, eta nire lehendabiziko euskal liburua, kenduta 19-20 urterekin, fotokopian argitaratu nuen halako saio bat, gaurko literatura izenekoa, eta ausardia behar du halako lan bat egitea 20 urterekin. Garai hartan nik liburu hori idazten dudanean 21-22 urterekin noski asko irakurtzen dut,
eta asko irakurtzen dudan seinale hori, eta bueno, eta dana gainera zela batean, zorrunbilo batean bezala, eta inolako ordenik gabe, eta inolako koherentziarik gabe. Zer interesatuko momentu batean, ura eta gero antipodetan dagoen beste kontu bat irakurtzen nuen, eta lehen esan bezala ordenik gabe. Orduan, irakurtzen nuen antzerkia desente, garai hartan, eta absurdoaren antzerkiarekin nengoen oso gustatuta, eta liburuan badira horren olako erreferentziak. Liburatu ninduen, García Márquezen 100 urte bakardadean, eta horren argaztaketera aitortua gainera badaude zeran liburan zer. Eta horrelako garai hartako gusto literario desberdinen halako amalgama bat bezalakoa dago liburuan zehar. Asko hartu eta ura dana nola digeritu ez dakien baten jardun literario bada. Eta nik uste dut liburuak niri orain urtea pasatu eta gero, liburutik gehien interesatzen zaidana niri ikuspegitik diot, da hain zuzen ere horren ispilu fidel bat dela liburua. Gazte baten bere entrenamentuan egiten ari den ahalegin guztien halako borborka dagoen bizi molde bat. Irakurtzak ematen dit, mundu hontan bizitzeko eta mundu honi begiratzeko nik ezagutzen dudan tresnarik onena. Irakurtzeak erakutsi dit nik uste dut naizena. Eta naizela irakurketari esker. Noski beste kontu askore badauden baten bizitzan, baina hori guztia ikusten diot irakurketari. Ulertzen dut, edo ezakat ulertu beste erremediorik irakurtzen ez duen jendea, baina nik ezingo nuke hala bizi. Erramusa eta Bitoriaren Martutene gomendatuko nuke. Gomendatuko nuke baita ere, nola ez, Obabakoak Bernardo Atxagarena. Eta hirugarren bat gomendatuko nuke, segura asko, irakurleek ez duten liburu horretaz asko hitz egiten eta baina niri ni inpaktatu egin ninduen bere garaian, liburu labur bat, Arkaizkanorena, Belarraren ahoa.